suerte eriutu ginen guk arbizun apeza oso euskalduna eta euskaltzalia zela. Eta dena euskiaz egiten zinenen, mezak eta dena gauza guztiak dena euskiaz, eta gaina gartzeliare eman zinenen horrengatik, ez da. Bertako hango sekretariok eta hango ez dakinok meikubek eta salatuta, eta dena euskiaz egiten zuela, eta erdiaz ez zuela ze egiten, da gaztelina ondu ben, apesa. Eta harri esker joango ikoetxea apesa. Eta harri esker guk euskara oso ongi ikas ginen, itxen, aparte, gio harrekire. Dena eskola. Han beti, orai ere dena eskola da. Gu beti eskolaz. Men euskaraz? Euskaraz ja dena. Ez da zitzen jaire. Eskolara faten hasi nintzen gareien, 7-8 urte egin hasiko nionen, zer duen eskolare ez ginonen faten, oseak txikiten. Eta faten ginean, kasualidadez, arbizuko mistrat zionen, eta orduen mistorri dena behar euskiaz egin zionen, hori erdiaz ez gineak ion, orduen dena euskiaz. Maiztu ezak emakerik erdaraz, bestia denak eskoldunek ginen, apesa eskoldunezen, denak eskoldunek. Hemen gehienak euskaraz, gehienak. Balen bazien mesuan semeo sekretarioenak eta zibilanak eta hoik, noraizetak ebien etortzen kristetxeti, pero hoik erdiaz egiten ebien, eta guk aia goxeola behire, erdiaz jaken behar. Etxeen eta beti euskaraz. Euskaraz, bai. Bai, orduan eskolan, eskuarek ez. Eskolan ez. Plazan, Errekreko demon, gore demon. Entzuten bazuen... Etxe libre, itxeike. Kastigo igual, maestrak. Bai. Maizuk. Eta ezugun usten erdiaz eta... Haiten badugun bazugun erdiaz, antzon, bara. Hola esku egarri eta dugu. Euskaz eitxeti. Ni behin horretzen naiz, ezun ulertu zer erraten haitu zen, maestra, eta aldameni nari galdeatu nahi, zer handik horrek. Eta haitu ziten, maestra, 2 liburu hartuta, kastigatuta. Eta guri etxiguen matxen. Nio gore amande monta, anillo ez duten joan. Azken euskaraz itxeintzunak, anillo, beste itxeintzen joan arteño, bere gebile behar kastigo bazala. Bueno, guke mistrubeki behi, gio zartxo izan du ginean, eta eskola afan ginean, orduan mistrubek egiten zionen, euskiaz egiten baginu benda zigortu eta oire behi. Apesa egiten zion erriste, erdara sumatzen maginu zen. Eta handerinok, euskaraz sumatzen maginu zen. Bizi guletzetik euskiaz, erat bizi behi. Ez da hola lehenko retxazo ebintzez ez da hola. Garai betien guk ezagatu dituen retxazoek. Nire atatxi atian partez, nola Santanderekoa den, atiak euskeraz daki indiok bezala, eta saiatu zen esfortzu egintzun nik euskera sumatzeko txiki-txikitatik itxian. Nire ide beti dago historio kontatzen, gainera itentu pile bat pertsona diferentiak imitetu eta badu abilezia handitz jendia jarpatzeko bere xitasuna, solasteko moduen taula. Eta orden, beti danik gustetu izan zaizkio gerrako historiek edo baserrien kontatzen zirenak eta alakoak kontatzea handitz. Etxetik jaso dut handitz, erten alda bai puinen lotura hori, bai literaturarekiko edo azkenean ere bai hau transmisioi jaso dutela, erten alda. Eta euskara, euskaraz bizi izan nahi zen, niretako ezinbestekoa du. Hori bai, itxin bederen bai, beti euskaraz. Gu bizi euskaraz bizi gara. Eta nik itxen da betik, ez bakarrik hoi, seme alabita nik noketan da egiten zonat ez da. Zuboi bezala, eta hoi egiten zonat, eta nik nahi eman diteen ez da, gure esek eman diteen, hoi, ni honek hausten zonat. Gure familia Auritzetik heldu da, aitaren aldetik batez ere, eta aitatxi mugitu baitzen Auritzetik Berara, Bidasoarat.
han sortua zen, baina familia guzia Auritzetik. Adibidez, amatxi eta gero Auritzeko familia ere bai, eta naiz eta arras igatua izan, Auritzen euskara arras igatua baita, baina gure familian eta zonbait familietan eta mantentzen zen. Eta gero osaba ere genuen puska bat, adar bat eta Baztan aldean, Bidasoa Baztanen batez ere, eta harat ere joaterekin. Orduan horri esker ere mantentzen zen garai hartan arras igatua zen euskararen erabilpena. Nire adinekoak urruzietakoak denak euskara ditzuten, dena. Nire lehen guzok eta denak. Pues hori, gure ama aritzukoa zen, eta aritzun euskara. Hemen baino gehiago horrenean nintzen zuten, gure denboran. Bai. Bai, horreinek itxen dute pixka, bai. Baina gaztiak ere gehiena erdara zaitzen dire. Horreinek bai izin dira euskara hitzen direnak bakar batzu, baina galdu da. Zorgaiko familiko bezala genuen, eta han ezan jorketzen euskara zaitzen, eta ni bakarrak emir euskara. Hori ipazten da, hemengo euskara galdu deia zergatik ez gaude usetuek. Osasun deta dakite euskara, zaharrak. Jo, noete hainbeste ferroia jo, estazio horrien, kanpoko jende asko etorrean, pues, haike erdalunek etorri eta se fastidio el vasco de Alsasua. Zaharrak hitz egitetu egoainora behiru. Batzure zemeit urtez izan zen, persegituik. Euskera, eta gorrengatik utzi gindue, elekatzea. Erraten zuten, hemen beti izenak dire karabineroak. Eta horiek denak, ondarreko denak, erdaldunek, eta haiekin Bation, utzi, denak. Guk etxean elekatzen gindu euskera. Eta gero fan eskolara eta maistroak ez zuen nahi hori. Eta gerozti, gor kortatu ze. Dena erdera, eskolan eta erderaz. Dena erderaz. Gure atxetamak elkarrenkin iten zuten euskera eskolasa. Eta gurekin imiaztutelaik erdaraz. Gurekin erdaraz. Hemen berian, itxotan berian. Aitetamak euskaldunak. Beren ertian, eta badakizu nola daukegu, nola ikesi ginuen. Nola? Aitetamak beren ertian, nahi zutelaik nugu jartzea, orduen iten zuten euskera. Eta guk ondarreko jarri. Eta gure gana, gurekin iten zutelaik jolasa, erdaraz, bai. Bino ezakit ikesi ginen. Gero ginen zen lehengusoak eta baginen zen euskaldunek, etxalokukoak eta... Guk euskeraz, leheno morroi bete izan ginen azkaratekoa, azkarate, araiz, bai araiz. Eta harrekin bizkat nik ikesi nien. Horai, hasi direia mutiko batzu, zergatik eskolan ere erakusten diote, Orain pixka bat gehiago, zergatik gaztiak ikesi dute euskeraz. Bai, niri gustatzen zaide hau nitz euskera. Bai, Ez dakit zer mainean euskera ongi jakitzea. Eta oin ez dakit ongi hitzekia esan baino. Albalen badut, euskaldunen bat darpatzen badut, kinkilikankela baina horrea. Maite, arron maite diet euskera, arron maite. Bai. Behiekin banago beti euskera egiten diet. Gainea nik orduen hiriek ibiltzen zen alorrean. Eta nire launek esaten zuen, mira, ese le llama a los bueyes de otra manera. Osea, hirie hitze, ahi da honea, haiek ez zuen, pues ven aquí, mira, ese le habla de distinto que nosotros a los bueyes. Nahiago, te behiek ere. Euskera, bai. Sartzen diren itzen, ala, lekure segiten. Jaten dira, bai, segiten. Eta ez zaide gustetzen ez dira, ez du plantik iten.